zurekin hemen egoteagatik. Hemen eta eskatutako edozein tokitan beti ere tinko gu gauden bezala zer. Urte eta erdi pasaden modun ezberdinetan gurekin egoteko deialdi egiten hasi ginenetik, urte eta erdia Jokin, Agur eta Oian espetxeratuta ditugula, urrunduta eta sakabanatuta. Urte eta erdia justizia eskatuz eta urte eta erdia ikusten jendearentzako hain argia dena eta hain garbi aldarrikatuta dena boterea ukatu egiten dutela. Dena desmontatu den epaiketa baten ondoren, ebazpenak gertakariarekin bat egiteko duela pensatzea gustatuko litzaiguke. Ebazpena beraz justiziakoa. Baina Entzutegi Nazionalaren eskuetan gaude, eta ekuazioaren izugarrizko beldurra ematen diguten bat ere dezigarria ez den inkognita dugularik. Jipoiatz hitz egiten dute, eta urte eta erdi honetan gu gara jipoituta gaudenak. Lintzamenduz hitz egiten dute, eta lintzamendua da gure semealabekin eta gure herriarekin edabideek egin dutena. Beldurra sortzeaz ere hitz egiten dute, hori da ba, beldurra. Sentitzen dugun beldurra gure semealaben etorkizuna, neurrigabeko eskaeragatik eta gure kasuarekiko ikusten den ankerkeriagatik kolokan ikusten dugunean. Ziurgabetasun egun hauetan gure egoera gogora elkartzen jarraitu behar dugu. Inork ahaztea ez dugulako nahi. Ezin da ahaztu gure semeetako hiru kautelazko espetzean daudela. Ebazpena gizarte osorako inflexio puntua suposatzen duela. Zein traba egingo dien edozein jokabide terrorismotzat jotzeko aukera emango duen. Honi buruz, Amnistia Internazionalek bere iritzia bota du. Hau guztiari buruz ari garela, biktima hitza etortzen zaiguru burura. Guk gure burua horrela jotzen dugulako. Guri, mina emateko nahia dagoelako eta denbora honetan sufritu dugun mina eta larritasunak edonoren osasun fisiko eta psikologikoa urratzen duelako. Horregatik, jarraitzen dugu hemen. Zuek gurekin egongo zaretelaen ustetan, amets gaizto honek irauten duen bitartean. Lasaitasunez bizi nahi dugulako, dudari gabe. Gure semealabak terroristak ez direlako, ez da gaizkileak ere, ez direlako manada, ez direlako erasotzaileak, ez direlako estatuaren zerbitzupean dauden edabideak esan duten guztia. Errugabetasun prentzuziari muzin eginez, inongo objetibarik gabe. Agur, Jokin eta Oian gurekin egon behar dira.